Motorrekiko zaletasuna zainetan daraman Leire Fernandez Bergararrarekin geratu gara hemen Arrasateko udala auzuan, izen be, badakigu aspalditxik dokola motorrekiko zaletasuna. Ez da, Leire, atzaldeon? Atzaldeon, bai. Nondik etorri datorkizu, motorra hain gustoko eukitzia? Bueno, betian nik euki izan dotola, beti eskuterrak, txikitatik ez beti gustau izan jate, motorrak deitxu uste beti aten zinua, baina, bueno, gisa da, lehen urtiak ibilin nintzen mutil batekin berak anima usostan, karneta ataratzera, bera motorra zeukan, ibiltzen ginen, motorrian derrupta, sarautzera, bestia, eta gustau jaten, eta, bueno, taranean karneta, lagundu usostan motor bat erostera, eta, bueno, poliki, bizi hori, ez, gustatzen jatzu gustatzen, eta, bueno, gustau jaten, eta, bueno, Geratzeko etorri da. Bai, eta urte askotarako gainera, bai. Normalia motorzale beti ukitzen duzu goguen zein zen dan lehengo motorra, ez dakit, zein dan, lehengo motorura? Bai, nire lehengo motorra izan zen Gilera runner bat, 50era scooter bat, nintzen 3-4 urte berakin, eta hori izan zen, bai. Formakuntza saio berezi baten be egondako esarela, ez dakit konte duzu, saio horrek musutun esperientzia zelako izan zen? Bai, repetidu neban gainera, bi aldiz jun ginen Alkainizera Noies Camp, Kenin Noies pilotuak imain ginoan kursillo bat, eta da, Velocidad Weekend deitzen da kursillo bat pizkatxo bat, ikasteko teknika nola konduzidu, nola frenau kurba aurretik, pizkatxo bat postura, porque gukazian kalian ikasi dugu motorrian ibiltzen orduan, niri be zirkuito baten, bespiakin eta zinitzenean konpetitzen falta jaten hori pizkat, jakitia zein bian eban ez zirkuito baten aurrian, eta bueno, asko ikasten dan esperientzia. Bai. Teknika bereziki. Hori da, bai, mazkena da hori, jakitia pizkatxo bat teknikamente nola hobeto, nola mejora, ez, motorrian, bai. Kenian motorrian nahi buzuia zirkuito mundura sartzea pizkatxo bat, dana da dirua. Diruakin junda eza lekutara, nik aukite ban aukeria, mazozten aukeria bezpan korritzeko, ekonomikamente ez dozta suposatzen gaztu oso handixa orduan permitidu aldot, baina egisa da, behin ordaitzen dozunean nahi dozun dana daukozula. Motorra da, hori, afizio oso karua da. Orduan niri gustauko jaten adibidez, kompetitzia Campeonato España de Velocidad, dedikatzea pixka gehiago horretara, baina eske ekonomikamente inviablia da. Niretako behitza, bai. Bueno, ukaezina da, emakume kopuru nahiko txikina dagoela motorran gainean, ez dakit zure esperientzia zindan. Bai, gisa da, hemen Euskal Herrixan ezagutzen ditu bi, Lierni Errasti Bergarako bat, eta beste Elgoibarreko neska bat, eta egisa da, hemendik kanpo zirkuituetan eta neska bastante ikusten die. Nik nire ekipoa dana neskaga, eta neska gainera onak. Osea, dago nivel altua dago, baina bebai normala ikusten dut. Ez egotia neska asko motorrean, porque igual beti izan da mutilen kirol bat, baina gaur egun, edo zeinen eskura dagoen kirol bat da, baina normala da igual ez deitzea atenzinua hainbeste neskei. Baina, darenak, de unas guerreras de la hostia hori bai. Bueno, eta gaurkoen Leirekin elkartzien arrazoi nagusietako badain justu, domeka honetan, zueran Zaragozako zirkuituan entrenamendu saio batzuk eukituko dituztela, zer eta bezpa baten gainean, konta idazu Leire apur bat. Zertarako entrenatuko zari? Bueno, dauko maiatzian, 26-27, 24 orduko resistentziako karrera bat, eta goiaz entrenatzera, pixkate denporak pixkatxo bat ajustatzera, eta azkenengo entrenamiento horre, karreria ondo juteko, bai. Zein da helburua hango karreran? Bai, irabaztia beti, bai. Aukerak badaz. Bai, 6 orduko resistentzietan danetan lortu dugu podiuna itxia, baina 24 orduko karreran aleman, italiano ekipo potente asko tortzen di, eta ez da erraza. Espainia mailan ondo gabiz, baina olako karreretan pizkatxo bat die más internacionales ez, digamos, zailagoa da, baina bai, burua hori. Apor todos, bai. Ondo, ez dakit zeintu dialako karrera baten ezaugarrixak, gako nagusixak horrek irabazteko?
Bueno, azkenian importantia olako karreretan motorrak aguantatzea, porque bespa batzu dira, dare trukauta, tope, eta azkenian aurrek urtean adibidez pasau jaun, motorra 20 orduta gero, gripa hoin zeban. Orduan, karo, da pizkatxo bat, junbiaz a tope, baina intento biozu motorrak aguantatzea, ez itxia reduzida fuertiak, martxak eta ondo eramatia, eta ez jutia motorra beti tope, porque ez dago aguantatzen. Normalian. Bespan erretimekin lehiatuko dozu, noiz sortu zantaldia? Bueno, sortu zantaldia ondala 2 urte, eta hori, noi eskampen egon da gero, eman sosten aukera hori, eta, bueno, junta guinan hor lau neska, eta, bueno, oin arte egon gan lau piloto gare, eta, bueno, dago Hueskako ekipo bat, dala Javi Tumoto, berak ipintzen duzku motorra da gure entrenadoria, eta, bueno, egiz esan bere gaitxik korritzen dugu, porque ez ipintzen duzku motorra doainik, eta, osea... Bide danak. Hori da, etortzen da gurekin entrenatzera, preparatzen dozku aurten, bueno, kriston pepinua preparatu dozku 24 horasak aguantatzeko, eta, bueno, gisa da berak laguntzen dozkula, bai. Zuk izpuratu giro honekiko zura taldian, dana ondo jango dala, ezta? Bai, egisa da hori, da rollo oso diferentia, ni beti pentsatu dut nesken artian ondo eramatia ez da erresa izaten, igual gente jako ondo sentatzen da, baina, bueno, nire opinixua da. Zure esperientzia da? Hori da, eta egisa da, azkenian afizio bat konpartitzen dozunean, pizkatxo bat oso marimatxo edo, olako estilokoak, orduan oso ondo eramaten. Kristona respetua dauko bata bestea, eta egisa da, beti gare desiatzen batera goteko, bidie Bartzelonakoa, beste bada Burgosekoa, eta hori, beti, ez dugu eukitzen hola rollo txarrik, bai. Bueno, maiatzareko azken asteburuan izango da orduen proba, dan ondo joaten dan, helburua betetzen duzuen, irabazten duzuen, eta orduan ekiko gu elkarren berri. Eskerrik asko Leire. Vale, zeu eskerrik asko.